Kaixo, ongi etorri, bikografiak saioaren, elkarrizketa saioaren atal berri batera. Hementsa gara, bi gonbidatu ditugu, gaur ere, hemen aldamenean ditut Andrea Astudio Ribadas. Kaixo, ongi etorri. Eta Raquel Arenaza Acedo. Kaixo, egunon. Egunon, biei. Bai, ondo zaudete? Bai, pozik eta deskantzatuta. Ez da gutxi, ez da? Bai. Andrea, zure bai? Bai, pozik. Esperientzia berria ikusten ber nola den, da, bueno, ber. Bai, oraintxe grabaketa hasi aurretik esaten ari ginen, ez da? Agian ez daudela oso dituta, ez da? Elkarrezetak eskaintzera, telebistan, kamerak hemen ere inguruan ditugula. Bai, oso arraroa da, ze pila bat foko daude, eta, bueno, pareta baten atzean jendea ere, grabazioa eta soinua manejatzen eta hortan lanean, eta, bueno, pixkat arraroa da, bai. Bueno, saiatuko gera, giro goxoa sortzen. Gainera askotan, elkarrizketak ere laburrak izaten dira, zuen lan arloari buruzkoak, baina gaur beste ritmo batean ibiliko gara hemen. Gaur pixka bat hobeto ezagutu nahi zaituzugu gainera, eta denborari izango dugu ordubeteko saioa izango da, eta bai, beraz saiatuko gara. Eroso egotu, mintzarte sofa batean gaude, ze jarri eroso, nahi bai zuen mugitu, pixka bat. Ados? Ados. Andrea, zu arraunagatik ezagutzen zaitugu. Bai. Arraun lagunaken zabiltza. Eta gainera aurten, sarritan ikusi zaituztegu, irakurri ditugu zuen ospakizunak, irabazitako guztia, ez da? Skotren Liga, Donostiako Kontxako bandera ere eskuratu zenuten, Arraun lagunakeko neskek. Eta zu, Raquel berriz, zu musika mundutik ezagutzen zaitugu, ez da? Eur aritu zinen Koban taldean, hainbat urtetan, gero azken aldian berriz zure bakarkako proiektuarekin, baina gainera gero azkenean ere talde baten laguntzarekin, Raitzekin batera. Bai. Eta, horregatik ezagutzen zaituztegu bat eta bestea, baina hasteko ariketa bat proposatuko dizuegu. Ez da, askotan gure burua definitzerakoan, hori, lana hartzen dugulako, ez da? Baina nik uste dut lana baina askoz ere gehiago ere bagarela. Beraz, nola definituko zenukete zuen burua? Hitz gutxitan. Ez da erraza, badakit, baina hori eskatuko dizuet hasteko. Gero, mendik aurrerakoak erresagoak izango dira, bale? Beraz, esate baterako, nor da Andrea? Eske ez dakit ondo, osea, oraindikan ez dakit oso ondo nor den Andrea, baina, bueno, esango nuke pertsona laia, buru gogorra, eta bueno, lan iten duen pertsona bat, orokorrean. Alaia, buru gogorra eta langilea. Bai. Ados? Bai. Bai, esango nuke. Ados, oso ondo. Primeran. Horrek ja asko esaten duzuri buruz. Raquel, zer esango zenuke? Ai, pues, ni Virgo naiz eta Virgo total. Zer esan ere zurrekin? Buru gogorra, nahi detela gauzak ateatzean nahi dudan moduan, eta bueno, oso lasaia, ere bai, eta nahiko perfekzionista, baina gauza batzuetan. Beste batzuetan oso, bueno, konformista ere. Ados. Elkar ezagutzen duten, lehendik? Ez. Bueno, gaur aukera paregabea daukagu, elkar ezagutzeko hemen. Duela hilabete batzuk ni hemen izan nintzen, baina sofa horretan, gonbidatu bezala egon nintzen. Eta kasu horretan, hemen, sofa honetan, Maite Bidarte kazetaria izan zen. Berak egindako galdera sorta horretatik, batek harridura piztu zidanetarik berreskuratu egin galdera hori. Irudikatu 5 urte dituzuela. Zer itxura du zuen logelak? Nolakoa zan zuen logela 5 urte zenutenean? Gogoratzen aldezue? Ez, Bai. Bai? Bai. Ez duzu gogoratzen? Ez, eske, miak aldiz aldatu dut lola eta ja, ez dakit. Bueno, 5 esatetenean, 5 zeneteke edo beste momenturen bat. Logelare, pentsatu momentu bat ez, mesedez, Andrea. Ea zerbait etortzen izan burura. Eta bitartean, Raquel? Ni gogoratzen naiz, nire anaia ni 6 urte nituela jaio zen, eta justo hor etxez aldatu ginen, ze bizi ginen etxea 2 logela zeuzkan, eta nire gurasoak altzuten, eta beste etxera mugitu ginen 3 logelekin. Eta gogoratzen naiz zegela zegon etxe zaharrean,
sartzen zinen, ohea ezkerretara, maindiriak ziren arroxak elefantekin, a juego lehioan zeuden kortinekin, eta nire lehioa ematen zuen itxita zegoen terraza batera. Eta eskubian zegoen mahai bat, kajoiekin, eta gero fondoan, lehioa ondoan zegoen armairu bat. Nana egurrezkoa, baina pareten kolorea ez dut gogoratzen, adibidez. Eta gero bai gogoratzen dutela, Etxeberrira mugitu ginenean, jun ginela, paretan jarri genuen papera, garai hartan papera eramaten zan asko, eta gogoratzen naiz nola jun ginen dendara, eta nire amak esan zian, hau nahi dezu, nola nahi dezu izatia, ez? Adibidez, jarri genuen franja bat horrela paper bat beko paretan, eta beste ezberdinat goian. Aukera esan zian, autuzuk aukeratu erdiko zea hori, eta art txiki batzuekin egindako paper zati bat, eta horrela, ez dut gehiago gogoratzen. Baina, detaile asko aipatu dituzu. Bai. Eta horrek asko esaten du zure oroitzapenen inguruan, detaile askorekin gogoratzen dituzula segurazki. Bai. Andrea, zerbait bururatu zaizu? Bai, aizpakin konpartitzen nuen gela, duela gutxira arte, gaina, eta hori, uste eta arrosa zala, eta paperari buruz esan duena, nire gaingo logela edo papera daka, nik aukeratu nun. Eta, hori, gogoratzen dut, maindirak edo animaliak zituzten, hori fijo, ez dakit oso ondo, baina animaliak fijo, eta gutxi gehiago, eske azkenean bakarrik loiten genuen eta listo. Gero egunerokotasuna edo logelan ikasi edo esalan iten genuen, edo beste gela baten. Eta hori, bizkat, eta koloreana uste eta rosa esala baina ez dakit. Laranja ere izan da, urdina ere izan da, osea ez dakit. Hain grisa da, así que... Aldatzen joan da. Gogoratzen dut, geneukala alfombra bat, errepideekin eta... Ez zagutze dituzu alfombra biek? Aspaldiko alfombra dia eta... Eta gaur egun daude, Oroitzapen polita hori. Bai. Eta garai beretsuan, gogoan aldaukazue zer izan nahi zen duten handitzerakoan. Hori, umeak zinatela, ez da? Bale. Argi zenukaten txikitan, 5 urte zenituztenen adibidez, zer izan nahi zen duten handitan? Gogoan daukazue? Bai, albaitaria. Bai? Bai, baina eske animaliak asko gustatzen zaizkit eta hori albaitaria, baina azkenean zuzenbidea ikasi nahi nuen, eta gero azkenean ingenieria nautikoa edo egiten nago, así que guztiz aldatu da. Bai, argi baina bai. Osea, txikitatik esan nuen albaitaria nahi nula. Ados. Raquel, zu gogoan daukazu edo bazenokan horrela argi zer izan nahi zenuen? Bai, txikitan, deno daukagu fantasiazko gibide hori ez. Eta nahi nuen arkeologa izan, ze pila bat gustatzen zitzaidan Lara Croft, Tomb Raider, eta, arkeologa, eta gero, pasa nintzen, kesi arkeologa, astrologia, ez dakiz zer, izarrak, hori fantasiazko zea, eta gero ja, ezain txikian nintzenean, nahi nuen erizaina izan. Ados. Erizaina, matrona izateko. Non gelditu dira, amets horiek? Ikasi nuen gizarte lana, hori aurretik delineazioa ere bai, baina erabaki nuen ordenagailu batekin ez nuela lan egin nahi, bakarrik marrazten eta gizarte lana ikasi nuen. Ados. Hainbat gauza komunean dituzue. Ni hor ikerketa lan egiten aditu naiz, hona etorri horretik. Animaliak epatu dituzu, Andrea, eta bai, banekin gustuko zen ditula. Ikusi ditelako ez da, argazki batzutan adibidez Facebooken, hor agertu zarela txakur batekin, adibidez, eta pentsatu dut. Eta zuk ere, Raquel, ikusi zaitut horre edo, katuren baten argazki bat ikusi dut nik zure Instagramen. Bai. Beraz, pentsatu dut bintzate horretan bat egiten zenutela. Animaliak gustoko dituzuela. Sare sozialak, Sare sozialak. Hori buruz eritzen dugu.
Hemen prestatu beharra dago elkarrizketa, ez da? Hemen informazio atera lehen da bizi, gero jakiteko zer galdetu. Bai. Zertatu txakurra? Bai, txakur txikia, ez nago zen miniatura, 14 urte ditu, ja. Hugo izena du, posible da? Bai, Hugo ditzea. Aman jarri zion izena, nik ez dakit zergatik. Eta baina txikitatik, osea, 8 urte nitula, ekarri genuen etxera, eta orain 22 ditut, eta hor jarraitzegu, asiki. Tiraka, ja tiraka, pastillekin eta guzti, baina, bueno. Bai, eta hori, osea, Hugo baino lehen, beste batzuk egin nuen. Osea, etxean beti egon dira animaliak, beti. Raquel? Hori esanguratsua da, etxe batena. Bai, asko esaten du, nire ustez. Bai, guk ere animaliak dauzkagu. Orain dela urte batzuk baserri batera jo nintzen bizitzea nire bikotearekin. Eta, daukagu bitxakur, katua, zaldiak, hauntzak, oihuak, eta jazta. Bai. Eta, da superpolita. Nire ustez, nik ikasi dut pila bat, zein polita den eta zen magia daukan animaliak zaintzea. Gero, ezagit, ikasten duzu zerbait, gero zure zaintzarako oso potentea dena. Animaliak zaintzea egunero, janaria eman, garbitu, beraientzako txoko eder bat euki. Bai. Ez da bakarrik, adibidez, txakur bat paseatzea, teatzea, batzuentzat hori izango da, baina ere bai, baina askoz gehiago. Azkenean ardura bat da, kasu, eta etxean eukita eta horrekin hastea edo, ere gauzak irakazti ditut, nire ustez. Osea, niri posten nahu etxean beti txakurrak edo egotea, zaldiak ere asko gustatzen zaizkit, osea, ibili nintzen, ja ez, denborarik ez. Baina, niretzako garrantzitsua da animalien inguru batean edo haztea edo bizitzea. Bai, gainera, esaten dute zaldiekin ibiltzea edo terapeutikoa dela. De hecho, terapia asko daude zaldiekin. Gure lagun batek, nire gurasoen lagun batek, terapia egiten du zaldiekin. Hori da bere ogibidea eta bere bizitza. Eta ispilu bezala izaten dira zurekin. Erantzun aldi zuten noizbait, zuen inguruko animaliek. Hori badakizu zergatik galdetzen dudan, ez da? Bai. Ezin da hitzekin esan, baina animaliek erantzuten dute. Bai. Andrea? Bai. Zure ez ere bai. Gero emango ditugu azalpenak horren inguruan. Gauza gehiago ere badituzue komunean. Tatuajeak adibidez. Bai. Eta gainera ikusi dudanagatik, biek behintzat besotan badituzue. Bai. Bale. Ez dakit erakusteko moduan dauden. Bai. Bai. Bai, hori... Lau askat. Aha. Hau amakin adibidez. Amakin nun. Eta hau aizpakin. Aia. Eta gero txakurrana. Bai, ikusten genuen Pantera Rosa txikitan, eta aizpakin zeo zeiteko, ideia hona iruditu ziteun. Eta hemen txakurrana, dakat. Eta hemen beste bat, Eusko Tren Ligan irabazi genuen lehenengo banderaren denbora. Benetan. Bai, baina ez nun jarri denbora bat bezala. Ez nun nahi jarri denbora bat bezala eta dena seidan jarri nun. Ados. Eta listo. Bai. Momentuz, listo. Eta confío en mi, irakurri detor. Bai. Hori zergatik? Askotan kostatzea. Azkenean inesperientzia urduritasuna edo eta niretzako garrantzitsua da ikustea hor eta esatea, bai. Ina duzula, eta aurten innun. Liga hasi baino lehen, eta denboraldia hasi baino lehen, eta Eta begira zen olako emaitza. Bai. Eta, erabili dugu, adibidez ekipoko kideek edo esaten zuten, en plan, gogoratu besoan dakazuna, tatuatua, eta hori, azkenean batzutan behar da esatea, venga, aldezula.
eta horretarako batez ere. Ados, Raquel, zuk ere zerbait aipatu dezakezu zure tatuaje inguruan, edo zer duzun, zergatik, edo... Bueno, lehenengo tatuajea Bizkarrean egin nuen, nahiko handia da, lehenengo tatuajea izateko. Hori ez da oso iko izaten, ez da? Normalen jende asko eta txikiekin haste da, eta gero pixkanaka, bai. Ikusten dan. Bai, handiala, Bai. Bueno, eta ez dakit ondo ikusten dan. Baina, hemen daude lore batzuk, gauza askoren artean direla jarak, nire familia Extremadurakoa da, eta, lore horiek dira superpolitak, eta bakarrik bizitzen dute egun bat, ateratzen dira, eta oso sensibliak dira, nire sensibilidadeari oda bat bezalakoa, ez? Gero, hemen besoan daukadan beste bat egin nuen, bigarrena, eta izango litzateke atzekoaren jarraipen bat, zati ezberdinetaz osatuta gaudegu, horrelako esan nahi bat. Gero egin nun, ez dakit, gero... Ez eta lasai, ez dago zertan erakusten. Gero egin nun hemen beste bat. Edo erropak endu nahi bai zuen lasai, Gero hemen beste bat direla bi bellota txiki, Extremadurakoa ere bai, nire aitona eta mona, bi bellotita horiek, eta gero egin nituen konfinamenduan, nire bikotearekin, etxean egin genituen tatuajeak gure buruari. Bai, eta ez, genauzkan, bai. Eta egin genuen hau, eskuan, eta gero nik tatuatu dut hemen nire diskoaren izenburua, abereek erantzungo balute. Eta gero azkenekoa, hemen zea bat. Iratzea edo? Bai, iratzea. Asko da gertatzen dena, tatuaje batekin hasi eta gero beste bat eta beste bat eta beste bat, ezta? Nire nahiak urte beten egin ditu pila bat. Bi besoak... Pasada bat zan dio, txiko, noiz dituko zera. Zarriz arte. Bai. Nekin gonun, baina diru horik izan zige. Garestia dira tatuajeak, baina, artelana da, eta ikuspuntu hortatik begiratuta artelana da. Beraz, tatuajeak ere, biek egin dituzue eta egin izan dituzue. Sare sozialak, biek ere Instagram badokazue, baina egia esan, kaso hondirek ere ez diozue egiten. Edo behintzat argazki asko ez dituzue publikatzen. Bero ezaketena da, sarritan sartzen zarete, ala hor dokazue, baina kaso hondirik ez. Nik egia esan, gehiago erabiltzen dut, nire interesko gauzak begiratzeko. Ez zureak publikatzeko. Ez hainbeste ere kuskusiatzeko, baizik eta, musika taldeen gauzak, jo que se. Bai. Tatuajeak. Hori ikusteko eta ere, ondo dago. Eta kasu oso gutxi. De hecho, musikaren inguruan, kontzertuak publikatu, justu eta listo, naiz eredu. Sare sozialena artista bezala, desde luego. Ez. Baina ez gero ere etxean ere ez daukagu koberturarik eta ez internetik ez da ezer. Eta ez zait gustatzen mobilarekin egunero garabatzen egotea. Lana da, Bai. Lana da, Instagramean egotea, zure lana publikatzen eta egunero nola da zuzeneko bideoiek egun batean ikusten diren, historias eta gauza horiek publikatzea, ikusten dut beste musikari batzuk eta beste batzuk nola egiten dituzten, hau lan handia da. Bai. Batez ere gainera arlo profesionalean landuz gero, denbora asko eskaini behar zaio horri. Andrea, zuk erabiltzen duzu orduan, ezta? Bai, historiak dara gehiago erabiltzen dut, baina publikazioak edo gutxi. Naizean behin argazkiren bat, bai. Donostiak ere lotzen zaituzte, nola bait? Ez. Bizkaitarra zierrenako, ezta? Mugan, Bizkaiko mugan, Baina lana behintzat azken aldian hemen Donostian egiten duzu, eta orduan buelta asko ematen dituzu, ezta, Donostiara.
2016-tik uste, eta hori, negu guztia hemen moltaka, eta gero da, baina hemen etxe batean edo. Bai, beraz, Donostia ere zurea egin duzu, ez da? Bai, azkenean nire bigarren etxea da, eta, bueno, adibidez, estropada Donostin, ligako estropada Donostin edo, etxeko estropada bezala sentitzea ere, lortu dut, edo. Primeran. Eta zu, Rakel, donostiarra. Bai, izatez, ezta? Grosen jaio nintzen. Gero bakarrik bizitzea jo nintzenean Alde Zaharrean bizi izan nintzen, zoragarria, portua ondoan, egunero bainito bat hartu, bueno, parranda guztitan parte hartzen nuen, ez hainbeste larun bat eta asteburutan, baina eske apuntatzen zea guztitara, kaldereros, dena. Eta gero, bain ja familiakin bizigea Orereta Oiartzun aldeko mendian, Aldura mendian, eta superpozik. Alare hori, Donostia zuen bizitzaren partere bada. Bai, itxasoa hor itxatxita gelditzen da betirako, Eta galdetu nahi nizuen, nolako da zuen Donostia? Donostia azkenean, ez da haina handia, baina, Donostia anitza da. Eta Donostian errealitate oso ezberdinak bizi ditzakegu. Nolako da zuen Donostia? Gustoko duzuen Donostia? Zer eskaintzen dizue Donostiak? Batez ere itxasoa esan nuke. Eta adibidez Alde Zaharrean ere egon naiz, aurten, hau da hontan Alde Zaharrean egon, eta itxasoa hain gertu izatea, eta azkenean ni Ziprenan bizi naiz, eta horrez da ezer. Zerrez. Eta, bueno, dena eskura ukitzea eta hola, niretzako da hori Donostia, eta gero, ez dakit nola esan, askatasun hori, ateatzea eta hau itea, beste aitea eta etxea bueltatzea, baina, eta dana oinez ahal izatea, askatasun puntu bat emategu eta askatasun puntu hori Zirbenan ez dakat, adibidez. Kotxea behar dut, edo motoa, edo zertarako, eta bueno, eta gero ere itxasoa hor bertan eukitzea ere polita da. Azkenean, Zirbenan ere itxasoa gertu dakat, baina, bueno, itxasoa berdet eguneroko tasunean, azkenean ikasten ari naiz ere, zerikusia daka, ikasten nauna, zerikusia daka itxasoarekin ere, orduan, itxasoa berdet eguneroko tasunean. Rakel, zuk ere itxasoa aipatu duzu, Donostiari buruz, baina beste zerbait nabarmenduko zenuke, zuri zer eskaini dizu Donostiak? Bueno, nola bertan bizi izan naizen urte asko, hogeita 7-8 urtera arte, bueno, lagunak, lauterditan kurtsalean, beti. Bai? Bai, lauterditan kurtsalean, eta gero, joten ginen hondartzara, edo pipa jatea banku batera, edo halako gauzak. Egia esan, Donosti hiri bezala, ez zait hainbeste bihotzena sartu, ni ere naiz pertsona bat gustatzen zaitela zinemara jutea, edo konpretara jutea, edo zentrotik paseotxo bat ematea, bueno, ez dit ezer eskaintzen alde hortatik. Así que gehiena lagunekin izan dudan bizitza, infantzia guztia eta bizitza guztia, eta Alde Zaharrean bizi izan nintzenean ere, abenturia guapoak euki genituen, eta portura jutea bainotxo bat ematera egunero, gauzatxo horiek, berezitasuna badute eta oso xarmangarria da, eta itxasoa, eske hondartza. Eta orain Donostira etortzen garenean, etortzen gara hondartza ikusteko, paseito bat emateko, baina eta Donostin erosi ahal izan diren gauzak hartzeko, baina besterik ez. Familia. Ados. Zerbait bada, ez duzuna gustoko Donostiaz? Hori ere galdetu nahi dizuet, beti, ez? Bai, hori ere ederra da, agian zerbait ez dizuet gustatzen. Bai, nire aipatu dituzu gauza batzuk dagoeneko, Rakel. Ni adibidez, iritsi naiz puntu batetara gorroto dudala hiriko
mugimendu zoro hori. Hainbeste kotxe, hainbeste azkar dena beti, hainbeste dena eta ezin dezu poliki egin gauzak, semaforoak, denbora badago semaforoa, errepide bat pasatzeko, denbora dago kolak, guzti hori. Guzti hori iritsen iz puntu batetara, hainbeste miresten dut. Naturak eman didan bizimodua, eta mobilarekin jende guztiak autobusean ez dakit zer gauzek, hainbeste miresten dut, iritsi detela puntu batetara, etortzen naizela kotxe zonea, eta urduri jartzen naiz. Presekin, eta... Eta hori ez garela hiri oso handi batean bizi, baina hala ere hori guztia antzematen da. Baina oso beteta dago. Bai, jende asko dago. Eta udan ere turistak edo etortzen direnean kaos bat da. Osea, ezin da kaletik ibili, ezin da eterin. Osea, dena beteta, eta azkenean ni udan bakarri nago. Bueno, a ber, neguan ere, baina egunero, bai, udan, eta pizkat, osea, da pizka bat. Bai, eta lehzarrean bizi bazara udan, gainera, are gehiago antzematen duzu. Bai, eta aurten lasai onda, ze azkenean pandemiarekin taula, pizkat, bueno, aurten eta aurrek urtean, pizkat murriztuta zegoen jende kopurua edo, baina, hasi, ezin da, osea. Gero esan behar da, hiri bezala, hiri zoragarria dela, Nik ere, faltan botatzen dut, adibidez, Bilbo bezalako hiri batean, espazio, hemen ez dauden espazio batzuk ere topatzen dituzu. Artea aurkitu dezakezun espazio ezberdinak badaude, eta Donostin adibidez ez dago horrelako zerbait. Donosti da, más pulcro, más metidito en una caja, ez? Eta... Beste izaera bat du, ezta? Bai, beste izaera bat. Bai, oporrak, egin aldituzue oporrak, aurten. Okerarik izan duzue, gogorik izan duzue. Rakel, zu orain zaude oporretan, ezta? Denboraldia bukatuta, arraun denboraldia bukatuta, orain behintzate lanari dagokionez oporrak dituzue. Bai, zubian Galiziara joan naiz, familia handaka, eta hori izan dira nire oporrak. Rakel, zuk ezakit orain oporretarako aukera ondirik izango ote duzun ama duela gutxi izan zarelako dut izan da? Bai, aurten ez ditugu oporrak euki, gogoak bai, handiak. Baina, aste santura begira edo, astetxo bat atera gaiteken hemendik. Eta nolako oporrak gustatzen zaizkizue? Horrek ere asko esaten du pertsona bat buruz nire ustez. Nolako opor planak egiten dituzuen? Ni adibidez hain furgo batekin joan naiz oporretan, eta... Horrekin ja asko esaten duzu. Lehenengo adiatan, eta, super ondo, errepikatuko fijo, vamos. Bai, super ondo, askatasunari buruz esaten duna. Lehen, furgo bat askatasun hori ematen dizu. Gaur hemen ingo hau ikusi, eta gauean area jungo naiz, eta hanlo beste hori ikusteko. Eta askatasun hori ikutzea oso esperientzia polita da, errepikatzekoa. Rakel, zuk zer nolako ohiturak dituzu, zentzu horretan? Iazko oporrak horrelakoak izan ziren ere bai, Aitor eta biok ginen furgoarekin sartu genuen ohea, tal cual, barruan, 1,50 m por 2, eta somirraren azpian gauza guztiak, eta Almeriara joan ginen, zoragarria. Neri bero asko gustatzen zait, oso friolera naiz. Eta, zoragarria. Pirautxo bat ere eman genuen, inflablea dela, eta, una pasada, superguai. Hori ere furgonetan sartu eta benga. Superguai. Eta, bizitza guztian herrira joan geha Extremadurara. Eta, holakoa dira egin ditudan oporrak normalean gustatuko litzaidake mundu osoko tokitara jutea.
bai hiriak eta bai natura bisitatzera joan. Adibidez, gustatuko litzaiake pila bat Afrikara jutea, Afrikara edozein tokitara, Afrika Norte, Afrika... Ez zait gustatzen adibidez opor solidario horiek, saltzen dutela zu ondo sentitzeko solidaritate hori, saltzen dutela jun laguntzera ez daki zer tokira. Gauza horiek ez zaizkit gustatzen adibidez. Hori ez dago ondo. Ze zua saltzen zea hor, egiten dituzu gauzatxoak aste beten, eta juten zea, baina jendea hor galditzen da. Baina hori, eta Noruegara adibidez pia gustatuko litzaidake, aurora borealak ikustea jun, eta adibidez Japonera ere asko gustatuko litzaidake jutia, holako gauzak ez ditut egin, inoiz ez dut abioi bat eta urrutira juteko aukera hori ez dut eduki, baina gustatuko. Egin dituzuen lekuetatik edo oporretatik leku kutxunen bat, badaukazue, asko gustatu zaizuena, oso, asko maite duzuen lekuren bat. Cabo de Gata iazko oporrak. Badu magia, ez da jende asko deltatzen du. Bai. Cabo de Gata. Bai. Polita, Usita Gata, to polita da. Netzako, eske, aitona mona Galiziakoak dira eta azkenean netzako berezia da Galizia eta bueno, baina aurtengo leku bat, gau bat basoan pasa genuen, baso erdian, ez zegoen eskoberturarik ez zen, eta bueno, leku horrekin geratuko nintzake. Eta oporrak bakarrik egin dituzuen izbait? Bakarrik joan zareten izbait, oporretara? Bai, baina herrira, eso no cuenta. Tira, ala baina bai ulertzen dizut, ez da gauza bera, ez da leku seguru, ezagun batera joatea. Bai, konfort ez. Eta bertan ere jendea ezagutze duzu, eta... Ez, oporrak ez. Kontzertuetara eta zinemara eta hori baina... Bai? Bakarrik joateko ohitura bai. Ohitura... Ohitura egin izan duzu. Bai, baina oporrak ez. Ez, oporrak ez. Ez da. Eta aipatzen genituen beste gauza horiek, gian zinemara bakarrik joatea, edo taberna batera zerbait hartzera, edo... Mendira, edo. Mendira bakarrik. Bai. Hori galdetzen dizuet? Eske gaur egun dagoen egoerakin, neska izan da ere, zaila da, beldur hori badakazu barruan, eta tristea da hau izatea, eta gauden urtean hau izatea ere, baina, azkenean beldur hori hor dago, eta burradak entzun behar dira, eta bueno. Bai, ena barritzen tamalez aipatzen duzun horrek, ezta? Eta adibidez gauez batez ere bakarrik ibiltzerakoan, ezta? Edozein lekutan, etxerako bidean, ezta? Askotan alertan egon beharra hori, ezta? Aldi berean galdetzen dizuen bakarrik oporretara edo horrelako planak egiteko ohitura bat duzun ala ez, iruditzen zaidalako orokorrean, Euskal Herrian eta beste herrialde eta beste kultura batzukin alderatuta, askotan horrelako gauzak beti konpainian egiten ditugulako, ezta? Edo talde baten babesarekin edo kuadrillan, eta iruditzen zait horrek ere asko adierazten duela pertsona baten inguruan, ezta? Lasai asko joaten ote zaren pelikula bat ikustera zinemara adibidez, ala... Bai, hori boladak izaten dira. Baina menu bat jatea bakarrik eta askotan. Askotan, eta mendira, bulta bat ematea, paseo bat ematea, ni orain bakarria ezin naiz egon. Orain zaila, ez da? Baina polita da, polita da, eta nik uste beharrezkoa dela ere bakarrik egin ahal izatea gauzak. Ez beti, ez du, tailer bat egin edo zerbaitetara apuntatu, eta zeon berzea, pendientea ber nor apuntatzen dan. Ne ustez naturala da, eta pertsona guztik egin beharko genuken zerbait nahi deguna egin, eta bakarrik baldin bada, bakarrik, edo bakarrik jun piti bat erretzea ondartzara eta etxea buelta, horrako gauzak. Bai, guztiz ados, baina azkenean gaizki edo ikusita dago ere, eta ez dakit. Restaurante batean edo pertsona bat bakarrik jaten edo, zingo guri bakarrik edo.
prejuizio edo moduko bat ere badago, nik uste. Bai, segurazki edo kultura handirik ez agian, gauza batzuk igual bakarrik horregatik, egiteko, ezta? Ez dakit. Tira, zuen laneko ibilbideari buruz ere hitz egin nahi dugu jakina, eta bai, Andrea, lehen aipatu dugu bentsat, baina une gozoa bizitzen ari zara lanean, ezta? Arraunean. Alare, zuretzako arrauna zer da? Horrela. Zer ematen dizu, zer eskaintzen dizu arraunak zuri? Gauza asko, azkenean jendea ezagutzea daula, jende zoragarria ezagutzen duzu. Eta, bueno, ere disiplina moduko bat ere ematen dizu. Azkenean oso goiz hasi nintzen arraunen, 13 urtekin uste dut, zierbenan. Eta gero 16 urtekin edo etorri nintzen honea. Eta uda oso bat honea etortzea bakarrik 16 urterekin, ere esperientzia puntu bat izan zen, eta nire egunerokoan edo ere lagundu dit. Raquel, zuri musikak zer eman dizu? Musika ez dut esango nire pasioa eta nire ametsa bete dudala eta horrelako gauzak. Alde batetik, bai. Nik ez nuen espero inoiz, kontzertu bat ematea holtza baten. De hecho, beti paniko eszeniko hori eduki dut eta zaila da. Eszenatoki batera igotzea zu bakarrik, eta kontzertu desente eman ditut ere ni bakarrik, eta niri lotxa eman dit beti. Baina hori lantzeko oso potentea izan da nire bizitzan adibidez, eta nire barrutik atera ditudan poesia eta esan nahi ditudan gauza guzti horiek ere ateratzeko aukera eman dit, eta eguneroko zerbait ere esnatu eta musika jartzen duzu. Musikari batentzat ere musika ez da bakarrik bere musika. Gero ere talde batean egotea, nola ikasten duzun arte baten bidez taldean lan egitea, gauza pertsonalak kontatzea talde batekin ere bai, Esti eta Xalbakin egin genuenean denok batera, nire proiektu pertsonal bat izandako zerbait, hori ere zerbait oso barruko zerbait lagunekin lantzea ere, polita, aberasgarria, barrukoa, konfiantza lantzen duzu, laguna gea, gu laguna gea eta Kobanen ere laguna ginen, eta gauza asko lantzen dituzu, eta kotxeak argatu, ensaiatu ze kontzertu baten atzetik ordu asko da gaude. Ni beti pentsatu izan dut, nik kontzertu bat ikustea etorri naiz, baina zenbat ordu egongo dira horratzetik. Eta daude, ensaio ordu pila bat, kotxeak kargatu, tokira. Gero, jutentzea toki horretara, eta ikusten duzu, hor badaudela, pertsona batzuk iritsi direla zu baino lehenago, eta dagoela eszenatoki bat montatuta, soinu ekipo bat montatuta, soinu proba bat egin, eta guzti horrek ematen dizuna, beti jendearekin lanean, toki berriak, jende berria, niri pila bat irakatsi dit, pila bat. Eta baloratzen dut pilo bat musikaren munduan, espektakuloaren munduan, eta horratzean lanean dagoen jendea, jendearen lana, horri ere boterea eman eta eskertzea, jendeak ez du ikusten, baina hemen telebistan hor badaude 2 pertsona, 3 pertsona lanean ez ditugunak ikusten, baina hor daude lanean. Eta kontzertu batean soinu teknikaria agian ez dugu ikusten, baina hor dabil lanean orain dela 20 ordu. Eta hurrengo egunean jaso egin beharko du dena, eta bere lokalean deskargatu, gauza pila bat. Eta gero ere, musika ere industria bada. Eta nire ustez,
ahal izan dugu musika bizi industria horretatik kanpo, pixkat. Ze ez da oso erresa ere kontzertuak eman nahi izatea eta mundu industrializatu horren barruan ez sartzea, baina bai ikusten dela adibidez idazle batek edo liburu bat idazten duen pertsona bat nahi ez dakit, exitoa eta gauza horiek ezberdina dira. Ez dakit ados zaudeten edo ez dakit, musikan dago como un gigante muy potente que arrasa con todo, nire ustez. Industria izango litzatik edo. Bai, eta nire gustatu zait ikasi detela baloratzen musikariak, gure musikari lagunak adibidez, auzokoak, taldeak, tipo Pelas, Fisis versus Nomos, pilo bat, ez dutela inoiz kriston exito hori edukiko eta egiten dute arte bat ikaragarria, ez dutelako hanka industria mundu horretan sartu nahi. Bai, hori erabaki bezala, autu bezala, ezta? Bai, erabaki bezala. Eta alderantziz dago jende asko kriston exitoa edukiko dula eta lanarengatik, eguneroko konstantziarengatik eta eguneroko lan handiarengatik edukiko duela exito hori edo jendeari gustatuko zaiola, irratian aterako dela eta abar mundu horretan sartu delako. Eta gero ere dago jendea egiten duela kriston lana ikaragarria eta mundu horretan sartu dela eta que es la leche todo. Baina hor dago ni dakat konflikto bat pixkat gauza horiekin. Así que hori da niretzako. Antzematen da, nola bizi duzun, ezta? Bai. Musika zer den zuretzako galdetuta begira zenbat gauza esan dizkiguzun, ezta? Lanari dagokionez, bakoitza zuen arloan jakina, baina horrela etorkizunerako zer asmo duzu edo zer gustatuko litzaizueke? Ni adibidez, liga aztertuta edo, ligan pleno bat edo egitea, aurten dena irabazi eta azkenean. Esan barrin zuen, Larraunean zaila da erronka handia bat jartzea, ezta? Txapelketak irabazitu, liga irabazi dugu, eta gaina Kontxako estropada famatu hori ere irabazi dugu. Baina, ligan estropada batzuk beste batentzat joan dira, beste batek irabazitu, eta pleno bat itea zergatik ez. Baina, ikusi beharko da. Eta momentuz hori. Eske, oain entrenatu gabe eta ez dakit, nola planteatu datorren denboraldia edo. Lasai, orain oporretan zaude. Bai. Iritsiko da, laizter iritsiko da hori ere, ezta? Denboraldi berria prestatu behar hori. Hilabete asko dira, asko, eta eguneroko lan bat da. Azkenean, udan jai egun bat dakagu. Eta, egunero entrenatzea jun, neguan ostiraletan etorri, igandetan bueltatu, entrenatuta gero azkar, gero uda hurbiltzen denean, astean zehar edo egunen batean ere etorri, bueltaka nabil urte oso bat, azkenean gogorretan da, baina, ikusi dugunez, emaitzak hor daude eta etortzen dira. Eta ametsak batzutan beti egiten dira. Raquel, aberek erantzungo balute izeneko disko laburra plazaratu zenuten 2020an. Gero gainera, gazteak antolatzen duen maketa lehiaketako 29. edizioko irabazleri izan zineten, eta horrek ere seguraski zuen ibilbidean bentsate jende gehiagoren gana iritsiko zineten, horri esker. Orain berriz, hori guztiari zara, amatasunarekin uztartzen, eta ez dakite oso bateragarriak diren musika eta amatasuna batez ere lehendabiziko hilabeteetan, baina ze gustatuko litzaizuken etorkizunari begira eta musikan?
lehen esan dugun bezala, amatasuna ez da kompatiblea ezerrekin, eta bueno, simplemente hori, ensaioak egin, musika egiten jarraitu, Laster kontzertu txoren bat eman ahal izatea, urte hontan albaldin bada, eta bueno, etxean ere musika egitea, nire bikotearen musikaria da, eta soinu teknikaria ere bai, eta bueno, etxean momentutxoak eukitzea, ze oraindik ezin ditugu ez da momentutxo horiek euki, eta musika egin ahal izatea ere etxean, da gauza horiek eta lagunekin jarraitzea, ze taldekide eta lagunak direnak beste talde batzuk ere badauzkate, eta denok jarraitzea modu hortan, nahiko nuke. Tarterik hartu duzu noizan ben zerbait idazteko, gutxienez? Abestiren bat idazteko, edo abesti bat izan daitekena etorkizunean edo? Bai. Gutxi, baina bai. Gutxi baina preziatuak, seguru. Bai, hori da. Horiek ez da. Andrea, zuk musika entzuteko diturari badaukazu? Bai. Eta zer entzuten duzu adibidez? Orokorrean rapa. Ados, bai. Radioan edo ateratzen den musika ez zait asko gustatzen, egia esan da. Eta, gustatzen zait, musika asko gustatzen zait, eta gustatzen zait estilo edo desberdinak ezagutzea, eta hola, baina, orokorrean, nire estilo gogokoena edo rapa da. Ados. Eta entrenatzeko musika erabiltzen duzue? Bai. Uretan ez, baina gimnasioan eta hola bai. Hori da, ez da? Segurazki agian horrelakoetan ere piztuko dizuelako musikak, ez da? Bai. Fisikoa lantzen ari zaretenean, eta... Tema bat da, ez? Azkenean musika bai, eta uste pandemiarekin eta hori ikusi dela beharrezkoa dela musika egotea. Azkenean egunean zehar milaka ordu musika entzun dira, eta hori, eta egunerokotasunean ere badago entrenatzeko, ikasteko askotan, kotxean zaudenean, eta uste arlo hori ere pixka gehiago igual apoiatu edo behar dela. Raquel, zuk adibidez etxean zer entzuten duzu? Normalean esnatzen da Aitor eta bera jartzen du disko bat. Berak nahi duna, baina zuk aukeratzeko modurik baldin baduzu, zer jarriko zenuke, zer entzungo zenuke? Flamenko. Bai? Flamenko? Begira, harritu nazu. Pentsatzen nun beste zerbait izango zela. Bai, me encanta flamenkoa eta bai. Aspalditik, txikitatik? Eta musika klasikoa ere bai. Txikitatik, esango nuke baietz. Etxean, nire gurasoak ez dira flamenkoa entzutekoak, baina... Hori oso berezko edo zurea izan da orduan, ez da? Bai, beti da nire gustatu zait. Zer ematen dizu flamenkoak? Zer ematen flamenkoa entzuteak, zergatik gustatzen zaizu? Niri Espainiako hegoaldea asko gustatzen zait. Eta hor dago zea bat hemen ez dagona. Una pikardia, zerbait hemen ez dagona, eta lagunak dauzkat ere bai, Extremaduran, Sevillan, eta asko gustatzen zait. Eta oso arte berezi, oso arte puroa da. Eta hori da gehiena gustatzen zaitena, oso puroa dela, ez da bakarrik musika da, dantza ere bai, da janzkera ere bai, tokiak, ez? Toki askotan kokatu daiteke flamenkoa, kalean, ez dakit nungo itzuloetan, ez dakit nungo... Bere izaera oso potentea daukala uste dut, eta bere historia, eta flamenkoko abeslariak eta dantzariak ere bere historia eta ijituak eta horratzean dagoen guztia... Ez da flamenkoaren indar, pasio, bizipoza hori, ez da? Indartsua da, bai, indartsua.
Ados, amaitu horretik galdera batzuk egingo dizuzu, baina asmoa da horrela labur erantzuteko moduko galderak izatea, eta gehiegi pentsatu gabe. Lau zer? Labur erantzuteko. Labur, bai. Eta gehiegi pentsatu gabe, horrela, burura atorkizuen lehenabiziko gauzar da, gutxi batzuk egingo ditugu, baina ea zer etortu zizuen burura. Zertaz zarete onak, Andrea? Zakit. Igual pixkat, zakit nola esan. Egun guztia nago tontoaren egiten. Egun guztia, bai. Raquel, doazu? Sukaldatzen. Ados. Eta zertan desastre? Edotzarele bat ere jaioa. Kiroletan. Etzea. Ez. Ni orokorrean, Orokorrean, desastre. Gauzak hartzen ditut, aurkitzen ditut, baina, gauzak hartu, normalean, berandu noa leku guztita, zetzen desastrean. Gaur puntual etorri zara. Bai, garrantzitsua baldin bada edo, saiatzen da, baina, beti korrikan dabil, pizka orokorrean, bai, pizka desastrean. Ados. Perfekzioa ala imperfekzioa? Perfekzioa. Bai, harritu nau. Bai, desastre... Instagramen jarrita zenuekalako zerbait imperfekzioaren eta kaosaren inguruan. Bai, baina imperfekzio horren barruan perfekzioa ere egon, nahiko gauzak bere lekuan egon behar dira, ondo ordenatuta eta hola, eta horretarako adibidez nire gela super txukun dago, super txukun, eta horretarako oso perfekzionista nahi. Baina geho askotan super imperfekzionista, baina orokorrean gustatzen zait gauzak argi ikustea, ondo ikustea eta eskura edo ikustea. Ordena. Bai, orokorrean. Raquel? Bai, niri ere, bai. Niri gauza bakoitzak bere tokia eduki behar du eta askotan esaten dute zure etxea segun nola dakazun horrela dagoela zure burua, ez? Asko esaten du, Bai, eta gustatzen zait garbi. Ez ego eukitzea gauza pila bat erditik. Eta, gero hori beste pertsona batekin konpartitzea etxean beste gauza bada. Horri buruz beste ordubeteko elkarrezketa egin genezake, ezta? Baina, gure gauzak behintzat dauzkago ados. Beraz, perfekzioaren zaleak biak. Hori, jarrita dakadana, da kaosaren barruan, gauzak ere politak diala. Batzuetan beharrezkoa da kaos hori edo imperfekzionismo hori, baina gela, ordenatuta, hori batez ere. Eta egun perfektua, nolako izango litzateke? Zuentzako egun perfektu bat. Raquel? Esnatu... Esnatu horrek pentsatu esan nahi zula despertadorerik gabe. Bai, hori da. Esnatu nahi duzun momentuan, lehioa ireki, gozaldu, lasai, pila bat gozaldu, gainean nahi gustatzen zait bilistak eta babarronak eta gozaltzeko. Bai, aurreko egunetik sobratu baldin badira, hori gozaldu. Gero ere, kolakago bat edo zerealekin pilo bat gozaltzea, pilo bat gustatzen zait. Eta gero, paseito bat eman, sukaldatu lasai, bazkaldu ere bai, eske janaria da, munduko berena ondo jatea da, niri iruditzen zait privilegio bat. Eta hortan gastatzen, nik erabaki nuen egun batean, nire prioridade bat izango zela ondo jatea. Hori, eta maite duan jendearekin egon, musikita pixkat entzun, mendira jun, mugitu gorputza eta poco más. Eta listo. Bai. Ederra. Bai. Igual kasu honetan garrantzitsuena da inguruko jendea ere, eta hori, lasai esnatu, gozaldu lasai eta adibidez ondartara jeiztea, ibiltzen, lasai paseo bat ematen, musika entzuten, eta gero hori lagunekin elkartu edo entrenatu ere, egun polita bat izango zen, entrenatzea. Ze azkenean
Osa, entrenatu bai, baina ondo pasatzen dugu ere, eta bueno, eta hori, eta lasai da etxea guenta. Ados. Zerk kezkatzen zaitu? Zerk kezkatzen zaitu? Zuri, momentu honetan. Bueno, momentu eta da azken aldian, Raquel. Jo, ultimamente nago pentsatzen, karo, nik 30 urte bete ditut aurten, eta lagun batzuk bere musikan esaten duten bezala, ikusten duzu zure gurasoak, orain ama izan naizela, zure gurasoak hauskorrak direla eta zahartzen direla. Eta bueno, horrek emozionatzen nau ultimamente eta jo, karo ez geha askotan konturatzen, baina gurasoak zartuko dira eta egun batean ez dira egongo. Horrek. Bai. Andrea, zuri? Nahi iguala amonakin. Bai, amonekin kasuntan, karo. Bai. Segurazki oraindik ere, helduagoa izan da. Bai. Da, bueno, pixkat, bueno, gauza, bai, azkenean zahartu iten dira eta, bueno, egunen batean ez dira egongo, baina, bueno. Ados. Eta azkeneko galdera, zerken baten dizu zoriona? Askotan, momentu puntualak eta txikiak. Ez, ondartzatik paso bat ematea, txakurrakin mendira jutea, lagunekin zehose hartzea, gauza txikiak azkenean, baina beharrezkoak, nire ustez, azkenean rutinatik edo ateatzeko erabiltzen dituzun gauza horik behar dira, beharrezkoak dira, eta bueno, eske ez dira ez garestiak, baina eskura dituzu eta hori, esango nuke. Raquel, eta zuretzako? Zoriona, pentsatzen dut mundu guztiari ematen diola, maitatua sentitzea asko eta bueno, sentitzea ondo egiten dituzula gauzak eta bueno, recoges lo que das, no? Hortik, inguruko jendearekin eta maitatzen dudan jendearekin, horrela sentitzea nik ematen dietela behar dutena eta alderantziz. Ordu betez, ez du bizian pasada. Bai. Esan dugu, ez da, zeri buruz hitz egingo dugu. Ari ginen komentatzen elkarrezketa zea horretik, listo, egin dugu. Eskerrik asko, Bilei. Mila esker. Mila esker, Raquel Arenas Acedo, Andrea Astudillo Ribadas, eskerrik asko gurekin izateagatik gaur. Kuriosoa, iruditu zait, bigarren abizena esatea ere. Hori aproposa egin dut. Bai, suposatu dut, baina eskertzekoa da ere, azkenean beti da Andrea Astudillo, eta, bueno, nire ama ere hor dago, atxik, eskertzeko. Azkenean, aitaren eta amaren emaitza gara, ez da? Bai, horregatik. Entzun da bila. Eskerrik asko biei. Eta segi gauza txikien placer horrekin gozatzen. Biziko gauza txikiak, bai. Hora. Eskerrik asko denei. Mila esker.